Kanpoan zirenak, nun ehorzten ziren. Lehenak ziren Eliza Muruari kontra, kanpokaldetik. Eliza Muruari kontra, luzaran ralaset, eta biztadena gorpuz burua, Iuzkiari buruz, Eliza bezala, Elizare Iuzkiari buruz da, otoizare hola egiten zen, hemen amendeala, hori Iuzki aldea, hilarrietan gauza bera, Tomas hartzen. Hila, zangoak eta Iuzki aldera, eta begidartea Iuzkiari so. Goizean, Iuzkia eta ateratzen zelarik, Jesus piztua zen simboloa zen. Igarriko indarra du horreke. Itasura enpian zen gatik. Itasura enpian nahi zuten zarri hilak. Itasura zeruko gura zen. Bataioaren seinalea zen. Eta hurak erortzen zen guziz, bazuen bertute bat, hala sineste hori bazen, zerutikakoa zen alde batetik, hura, zerutik edu zen, Eliza gainean pasatua zen. Eta hor erortzen zen, eta hor garbiketa egiten zuen, hor hilen garbiketa egiten zuen, simbolika hori, azkar egon da, hortan. Eta horien, bada gauza batzu harri badira, etxerpote main dut, haundiena ikusi zagutzen dutena, Le Pays d'Ort. Hau da, peroradeko eskualde hori guzia da, eta horgo bizkondeak 8 mendez, eta horgo errege bezala izan dira. Eta horien tomba, eta komentu batean zen, beneitan nuen eta komentu batean, numaitike, kainoteko eta Elizain Bernian zen. Eta beren tomba zuten, Elizain Bernian, aldarien entzinean, jolasekora, eta Elizain Bernian, jaunatzien, hola zen. Heldu da irautza, frantxus irautza. Profanatu zuten tombagoa, jakina. Jende profanatu zuten, hautsi zuten, bete zuten, eta zingiret bete zituzten, eta ez hain aspaldi, eta gero, emetzi erremenean berriz, zerdia puska horiek, Eliza berritu zutela berez koltu hainako, kendu zituzten. Historialariek bazakiten Toma Hantzela. Berriki, 30 urte bai, eta indusketa egin dituzte. Eta hortzen tomba. Karrakatu dute, tombare dute, silbar egin dute, justu dute zila guztia, kendu dituzte. Zorrak atxeman dituzte handana. Ez zorrak handana, zerrabate dituzte, denak antziren, bereke bazakiten antziela, Eta harrapatu dute beren sorpresa handi izan da, sorpresa bakarra egiteko manera izan da, tomba solan, bazela hodi bat, dui bat bazela, atezen zena kanpo bat. Eta hanko hurro bat bazen, erreka bat han, 28 metertan numaitan, hartara joiten zena. Eta leheni betxatu zuten, barrenko hura, eta kontrekoa. Hura goiti atezen zela, eauntxea guzitan, hura goiti heldu zen, tomba betezen zuen. Hura garbizalia. Hura nahi zuten tomban. Ordin itasuran historioa, hura pasatzen zen guziz, ez horren artean, ez hor garbitzen zituen errendegita, garbiketa bat bazen, hiretan egiten, sineste hori bazen, hura itxigai egiten ziren erreka heldu zen, naturalki, eta gaineanok hasi betetzen zuen, horrek. Erteko oso, hori izarriak ingarria da lehendako. Ze sinestia zuten, bataioan, eta bataioaren simboloetan, ura, ezen benedikatu hori, baina zerutik aldu zen. Hori da, eta zerutikako ura garbitzen du. Eta hori, bazuten, sartua zuten hori, eta gogoan, eta sinestia bazuten. Eta gure jendeka bazuten.